Bale, hemen daukagu Mikel bertako txirularia. Kaixo? Kaixo, gabon. Ia, konta iguzu sardala eta zer da hori sorotan bele izena? Izena egiteko orain dela 2 urte, beti talde guztiak egiten duten bezala, zerrenda bat egin genuen, eta zerrenda horren ondoren, izena horrela politena, ez dakit, adierazio genuen hori sorotan bele izango zela. Ez du esan nahirik horrela berezia, baina izena nahiko polita da. Bai, bentzan polita eta musika baita ere polita. Zeintzu dira zuen planak orain, Mikel? Orain deskantxo txiki bat hartuko dugu kontzertu buruzta hori, eta hasiko gea ja kanta berria prestatzen, entsaioak eta hori, eta martxuan berriro ja hasiko gea betiko martxan kontzertuak ematen. Pozik baina? Bai. Jotake. Bueno, konta iguzu zein da ondoren abestuko dezuen abestia? Horrengo kanta izango da 8 orduko ekaitza. Benetan ezaguna, sorte hon da aurrera. Eskerrik asko. Odeiak daude, itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa darrarka. Neguko eguraldia dago, eta uda orentxe hasira, trumoiak sumatzen dira, itxasertze honetan. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Betetan nago, nonbait txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira kaitzen bakar dadean. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean.
ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitudanean.